Bueno, asteartean, martxoa 8an, emakume nazioarteko eguna, munduko emakumeen borrokekin bat egiten dugu batetik, eta bestetik, geure buruari begirauta, herrira begirauta, berdintasunaren bidean, aurrera egiteko moduetan, arreta jarri nahi dugu. Hau ez da gure bakea, hori da aurtengo lelo orokorra. Bakean, geldik, isilik, lasai, ezin gera egon. Dauden ereiketa eta eraso matxista mordoa ikusita, hilabetea joan eta hilabetea etorri. Egin behar dugu prebentzioan lan egin, salaketak egin, elkartasunez jokatu, altu, ozen eta gogor esan, indarkeriari stop. Eta emakumeen ekarpenak eta presentzia areagotzea da gure lelo partikularra. Jabetu behar gera, gauden lekuan gaudela. Etxean, guraso elkarteetan, lagun kuadrian, kirol taldeetan, arlo sozialetako eginkizunetan eta barretan. Leku guztietan, guztiz aintzat hartuak izan behar gerala, guztiz. Mendekotasuna natural bihurtu du sexismoak. Feminismoaren borrokari esker, historia berridazten ari da eta irudira batez ere erabili eta erabiltzen ari diren estrategia. Lehenengo, historiaren zehar eta gaur egun emakumeek giza garapenari eginiko ekarpenak ikusaraztea, alegin behar dugu geure herritik hasita. Ekarpenak baloratzea, bigarren, erreferente bihurtuz gaur egungo gizartea eraikitzeko. Eta hirugarrena, identifikatzea eta desaktibatzea ekarpenak eskutatzeko erabiltzen diren estrategiak. Ezin ditugu ahaztu gerratik, pobreziatik, kiesean datozenak etxe eta bizimodu atzean utzi eta beste herrialde batzuetara babes bila etortzera behartuak izan diran emakume guztiak. Emakume hauen egoera azaleratu beharra daukagu. Zerrefuxietu egoera larria da eta emakumen egoera bereziki. Aprobetxatu dugu esateko, martxoaren 9an, 6an Ondarruan, Etxelilan, emakume errefuxietuak indarkeria beteriko bide luzea izeneko hitzaldi eskainiko dutela, eta aukera ona izan degula lehen eskutik gaur egungo egoera zein den jakitzeko. Gertza naiz eta fizikoki gurekin mutrikune honez, Mexikotikan bisaldu digu beak sortutako bertzo bat. Orduan horixe, danon artian abestuko deu, horren ostian Uxu Alberdin bertzo batzuk abestu nahi ditugu ere bai, konplize ditut eta bukatzeko zutik emakumea abestisa. Errenak konplize ditut eta maite ditut denak. Konplize ditut eta maite ditut denak. Langileak alferrak lanik ez dutenak. Tuntunak mediokreak klaseko lehenak. Malere segokiak amretxit gorenak. Maite ditut denak, konplize.